Kaixo, egunon. Hemen gaude pana kiroldegiko arduradunetani. Eta gauza da, orain 2 hilabete egindako inkestan ondoren, proposamena jaso ditugula kiroldegian hobekuntzak eta gauzatzen hasteko. Orduan, azterketa batin ondoren, proposamen desberdinen artean dago larunbatetakua, ordutegia zabaltziena, bihartikan ekaina bitarte proba moduko bat jarriko dugu, ia ze erabilpen dagoen ikusteko, eta lauretatik 8 ilegitagoa. Bestetikan muskulazio gelan akoltxatzeko lurra beste proposamenetako bazan, hori gauzatu da, eta pixkanaka beste hobekuntzak ere iten jungo gea, zuek naiz da inkesta bukatuta dagoen proposamena baldin baituzue esaten jun guri, eta aia danon artean kiroldegi txukun bat osatzen jute gean. Mila esker inkesta bete zen duten guztioi, eta gure partetik besteik ez. Larunbatetan arratsaldetan badakizue animatu, eta ate guztiak irigitazkazue.